San Martin, gure patroia, eta nahi dugu ere, otoiz egin meza hontan gure hildakoen alde. Gaintza guztien alde, eta bereziki Matxingo baserrikoak, Mistoneko difuntuak, Ostokaizko baserrikoak. Lehendabizi, aitor dezagun, baditugula gure akatsa. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztin zalbizoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizara. Festa handia denez, abez dezagun. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Abestu jaunari. Egin dezagun otoiz. Jainko jaunak, Martin Gozai santua gorezu zaitu, bai biziaz, bai eriozaz. Berrizazu, gure eriozetan zure ekartzearen iragarriak, ez eriozak, ez biziak, ez gaizan zugarri berezi. Zure esemen Jesucristoren bitartez, errege bizi baitzena, gizaldi eta gizaldietan. Zun dezagun, jaunikoaren izan. Isaias profetaren liburutik. Jaunaren espirituan eregan dago, jaunak gantzutu bain nau. Behar zuei berri ona ematera bidali nau, bihotz urratuak sendatzera, gatiguei barkamena hotsegitera, eta giltzapetuei askatasuna. Jaunaren grazi urtea eta gure jainkoaren bendeku eguna hotsegitera. Negarrez daudenak poztu daitezen eta alaitu Siongo atsekabetua. Jaunak esana. Eskerrak zuri. Anta jaunari lurruzia egin alaitzu haren naira. Anta jaunari kantu berri bere bihotzak maite gaitu. Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Gizonaren semea eta ingeru guztiakarekin, bere aintza hunditan etortzen denean, bere jaun aulki ospetsuan eseriko da, eta herri guztiak haren aurrean bilduak izango dira. Are batzuk besteengandik bereiziko ditu, hartzaileak ardiak hauntzengandik bereitzen dituen bezala. Ardiak bere eskuinaldean ipiniko ditu, hauntzak berriz ezkeraldean. Orduan, erregek honela esango die bere eskuinekoei, zatozte nere aitaren bedeinkatuok, har ezazue munduaren sortzetik zuentzat prestaturik dagoen errainoa. Goze bait nintzen eta zuek jaten eman zenidaten, egarri nintzen eta edaten eman zenidaten. Arrotz nintzen, eta etxean hartu ninduzuen. Bilutsik nengoen, eta jantzi egin ninduzuen. Gaizorik nintzen, eta ikustera etorri zineten. Espetxean nengoen,
eta nigana etorri zineten. Orduan, zintzuek erantzungo diote, jauna, noiz ikusi zintugun goserik eta eman genizun jaten, edo egarri eta edaten eman? Noiz ikusi zintugun arrotz eta etxean hartu, edo bitu txik eta jantzi? Noiz ikusi zintugun gaixorik edo espetzean eta joan ginen zugana? Eta erregek erantzun eta esango die, benetan diozuet, nire senide diren txiki hauetako bati egina, neuri egin zenidaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bueno, gaur dugu festa hundia, lehen egiten zen matatxerri egun hontan, horregatik esara zarra hori, no? A todo cerdo, ¿no da? Bai, eta hemen dugu bi San Martinen irudiak. Hemen beirategi aizkolita bat, apestikoa bezala, eta hemen ere. San Martin bai apestikoa bihurtu zen, bino berez, lehenbizi, ez zen kristaua. San Martin zen erromatar soldadu bat, Hungarian jaio zen, baina, soldaduzkan zegoen Frantzian. Eta han, entzuten zuen Jesusen mezua, Jesusi buruz. Eta, hasi zen evangelioa irakurtzen. Eta egun batean, irakurrizun Jesusen hitzak, maite ezazu elkar, nik maite zaituzean bezala. Eta pentsatu ari zen, hau, han soldadu bat bezala bere zaldiekin zegoen, eta hurbildu zizaion eskale bat. Mesedez, eman zerbait. Baina, Martinek ez zuen deus. Eta pentsatu zuen, badu zerbait, erromatar soldatuak bazuten kapa bat, eta erdia berea zen, eta bertzerdia Zesarena, estatuarena. Eta horregatik erabaki zuen bere kapa erdia moztu eta eman eskaleari. Hotza zen, elurra hasi zen, eta eskalea joan zen bere kaparekin. Eta gau hartan amets bat zuen, eta ikusi zuen eskalea bere kaparekin. Hurbildu zen Martin, ukitu zuen, eta eskalea bazuen Jesusen aurpean. Eta Jesusek errantzion Martini, mila esker, Martin, zure kaparengatik. Guk irakurtzen duguna, evangelioan, norbaiti egin duguna, Jesusi egiten dugu. Eta hori da azkenean gure bizitzaren helburua. Bertzei lagundu. Bertzei maitatu ez edozein modutan. Jesus bezala. Maite ezazu elkar, nik maite zaituzen bezala. Horregatik, Martin zen lehenbiziko santua, martiri ez zena. Martin baino lehen, santu guztiak martiriak erromatarren garaian ziren. Eta horregatik, hemen, Aldazen, eta hainbertze tokitan, Nafarroan, gaur da festa, bakizu zenbat herritan? Da festa, uste dut, 31 herritan. Adibidez, Lesakan ere. Zergatik Martin patroi bezala? Martin lagundu gaiza
izan, bera bezala maitatzea. Bera bezala bertzei laguntzea. Hori da gure helburua. Meza hontan nahi dugu, indarra, Martin bezala, Jesus bezala, bertzei laguntzea, bertzei maitatzea. Orain zutik, erramen dugu gure sinismena. Sinistan duzue, Jangoiko aital guztiduna, zeru eta lurren egilea. Sinisten duzue, Jesu Kristo, gugatik hil eta piztu egin zena. Sinisten duzue, Espiritu Santua, Eliza, eta betiko bizitza. Sinisten du. Konfidantzaz egun jaunari gure eskaerak. Eska ezagun lehendabizi gainzaren alde. Fedea ez galdu ezagun eta gure ohiturak, gure usadioak eta ere gure baloreak transmititu ahal dezagun. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eska ezagun gure gaixoen alde, edo adin haunitz duten alde, gure herritan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Pakearen alde, bai urruti, Ukrainan, Palestinan, baina ere gure bihotzetan, gure familietan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta zenbat urte azaroaren 11an, gainzan jaia, bai? Gure arbasoa behar bada 12. mendetik hemen otoiz egiten, hemen festa egiten San Martin egunean. Eska ezagun gure hildako guztien alde. Eta bereziki gaur Matxingo, Mistoneko eta Ostokaizko difuntuen alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hau denak eskatzen dizugu Jesu Kristoren bitartez. Eta bez dezaiogun, ez dakigu Martinen kanta bat, bino bai Mariaren kanta bat. Eseri, eta bez dezaiogun Mariari. Ama, maite Maria, Senideok, egin dezagun otoi guztio batean Eliza osoaren oparia, Jangoikoaren eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Santu egizu jauna, Martin Duatxoren egun hontan egiten dizugun eskaintza, lagun dezaigula lur hontako atsegin asekaben artean, beti zure bideetan ibiltzen. Jesu Kristoren bitartez. Amen. Jauna zurekin, gora bihotzak, jaunaran dauzkagu, eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida, bai, eta zuzen. Nonaita beti zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jangoiko guztien betire korri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Martin santuaren jaiegunean pozez ematen diozu zure elizari, indar berria, haren bizitzaren jokabideaz, argia eta erakaspenaren izaz, baita laguntza ere haren oto izaz. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu ratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurra beteri gauza, zure bizina, osana zeru gorienean. Beikatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru gorienean. Santu zera, bai jauna, eta santutasun guztien iturri, santu egizkizu badaugita ordek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogot guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta dan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena, egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, nire kabizu zerala jauna, zure rizetorriate, hau dekua berriona. Horregatik jauna zure semeren eriotza eta piztura agoratuz, biziaren ogia eta saenkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputz olak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon Murita Santorekin, Florentzio gure gozteanarekin, eta Lizizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Matxingo, Misteneko eta Oztokaizko difuntuak, eta hildako guztiak ere, har izazu zeure artegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizitza eritze ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senara Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Martin Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure abiztide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, goiko alguzki dori, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzak agindu erakutsiari jarraituz, pozez beterik kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana,
ezazu jauna, naiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu, erregetza, zurea ospe, gaindara, oraineta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostuluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea, elta. Hangoiko garen bildotxa, Zukentzen dezu, munduko bermatua, erruki jauna, hangoiko garen bildotxa, zukentzen dezu, munduko pekatua, erruki jauna, hangoiko garen bildotxa, zukentzen dezu, munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deitua. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina zuitz bat eta sendatu. Ona bildotxezkia, egiazko ogia, zerutik da petxia, jainko maitea, gure hartzaiona, da egilea. Aitari maitena, zeru emailea. Ona bildotxezkia, egiazko ogia, zerutik da petxia, jainko maitea. Egin dezagun otoiz. Jauna, batasunaren sakramentua eman diguzu janari. Iguzu zure borondatea eginez, bizi gaitezela beti, Martin Santua osoki zuri eman zitzaizun bezala. Gu ere, poztu gaitezen benetan zureak izateaz. Jesukristoren bitartez. Bueno, pues,
pasa dizagun festa honak, badago, bertze esazera barrak, esara zarrak, después de la misa, la mesa. Después de la misa, la mesa. A la misa. Hori ere mesa da. Si almorzar con reprisa se deja la misa. Bueno, pues nada, hori, azkenean da, ohore bat, hemen ospatzea, eta da, suerte bat, pues denok elkarrekin hemen, pues feste eginez, San Martin omenez, eta pues elkar ezagutzen eta elkar bizitzen. Enda bizi, orain, pues, Jangoikoaren bedeinkapena jasoko dugu, bai guretzat eta bai gure familiekoentzat. Jauna zurekin Eta zure espirituarekin bedeinka zaizatela jangoiko alguztidunak, aitzak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Oazte jaunaren pakea